Euskaraldia bertan da. Ni Aitor Zamaioa naiz, fisioterapeuta naiz, eta hemen duztun kontsulta bat dut, Lehendakari Agirren, Zamaioa fisioterapia izena duena. Duztu futbol taldean bai fisio lanetan nabil, da, betidanik euskara etxean ikasita eta ikastola, eta etxean hitz egindako hizkuntza da. Da, orain euskaraldiarekin parte hartzeko gogoarekin eta jendeari euskara hurbiltzeko gogoarekin. Eta nola ari zara parte hartzen? Zer rolekin? Ni hau bizi naiz, jendeari laguntza txiki hori ematen edo pauso hori eman dezan nirekin euskaraz hitz egiteko eta kontsulta eta sesioak ere euskaraz egiteko. Badago jendea, betidanik euskaraz hitz egiten dutenak etxean eta jende nagusiak edo euskaraz datoz eta euskaraz hitz egiten didate urtean guztian zehar, ezagutzen nautelako eta badakitelako nik euskaraz egiten dudala. Baina badago jendea, hasiera baten igual erderaz datorrena galdetzen edo eta ikusten duenean euskaraz hitz egiten dudala, euskara aldatzen duguna eta euskaraz hitz egiten duguna. Euskara dakigunok, euskara gehiagotan hitz egitea, kalean gehiagotan entzutea, apur bat normalidade hori gure hizkuntza gehiago entzun eta hitz egiteko lagun, familia edo komertzioetan, ze askotan errezagoa iruditzen zaigu, errezagoa da erderaz egitea, baina hori ere gure pausua da eta guk eman behar dugu pausu hori gitxinaka euskarari indarra emateko eta guztion artean euskarari aurrera eramateko. Animatzea eta euskaraldiaren epean bakarrik ez geratzea eta urte guztian zehar ere euskaraldia urte guztira eramatea eta aldugun einean euskara gure hizkuntza edo bultzada garrantzitsu hori ematea askotan kostatu egiten da. Arte!